Ni Mikel Albizuri naiz, Eibarko basarri honetan jaiotakoa, areta aberetxe basarrikoa, oin dala 75 urte ja. Sekuia hemen etorri zen, frakaso izugarri baten ondorio, zeatik sartu gendu gauna lehenbizi hektarea hauek sartu ziana, Abeto Douglasa zen, eta Abeto Douglasa ekarri gendun, eta sartu eta oso ondo etorri zen. Baina gero sustraiko gaitza zakan, dirudienez, eta, denak lehortu intzian. Eta horren araberan, junginan berriz ere, beste, ziren harridura zan, sekuia, zugaitz ikaragarri handia ziala, eta eta nola egingo tezan zugaitz hori. Eta, aproba bezala ekarri gendun, landate gendun, eta, hasi zan oso ondo etortzen, eta zugaitza hemen oso ondo egokitu da, eta zoragarri dator, ikusi besteik ez dago, beste landare klase baten bila, eta, eskini zioen, sekuia ideia bezala, sekuia aldatzeko, zeatik, ikuste zala hemen, denporakin, pinu insignizaren gaixo zero hori zatorrela, eta sartu behartzala, zugaiz bat, hemen etzegoena, aldatzeko sustrai mota hori. Arritu ginean hasieran ikusten nola zatorren, oso ondo helduzun lurrai, eta hasi zan bere evoluzioa zugaitza ondo zetorren. Eta guk ez gendun ezautzen, zugaitza hau bertan horrela, banaka batzu, baina ja hundik, baina ez horrela nola zetorren, eta oso ondo finkatu zen, ondo zetorren, eta oso ondo jarraitzen du. Eta, guain ja, hori, milaka eta milaka sartzen ari ja Euskal Herrian, ikusita, zugaitza honek, momentuz bintzat, inungo plaga ikagen eta ezer kaltek ez dio egiten, zugaitza oso ondo dator, eta, ikusi bestek ez dago, nola dauden. Bidaia, estatu batu eta juteko asmoa, asfalditik nekan, zeatik, parke nazional batzuk eta ikusteko berez, baina gero nola zugaitza hau egokitu zen, eta sekuiak Kaliforniakoak nola dian, animatu ditzan juteko eta pixka estudio aiteko zugaitza nola zauden, bere oianetan. Eta baita ere, zer egite zuten gero zugaitza hauekin, eta, pixka zikloa ezagutzeko. Hori, bidaia ez prozeso Kaliforniara eta Kaliforniatikan Oregonea, porque han bukatzen da zugaitza hauen, mendilakan bukatzen dira. Eta, viajeen gendun, eta ia 900 kilometro mendi pasatu genitun ikusten Kaliforniako Semperbiren gehienak. Eta gero, sekuia hemen pentsatzen gendun, eta hemen literatura da ona dana irakurrita ja junta preparatuta jun gineana, harritu ginean, zeatikan esaten zuten, sekuiak ezintziala bota eta ezintziala ikutu estatu batuetako lurraldetan. Eta noski egia da, baina egia da alde batea. Bi bariedade daude, eta gero bariadetan ere Semperbiren daude parke nazionaletan babestuta, eta gero lur pilo bat daude, lan egiten dutena, sekuia landatu, eta gero sekuian bertako egurra aprobetxatu, eta berriz landatu, esplotazio bezala. Ikusi gendun baita, egon ginean, hango zerrari importante handienetako bat, bakarrikan lana egiten dutena sekuiakin. Eta esplikatu zuen prozeso guztia, ikusi gendun dena, barruta kanpo, nola landatzen zuten, zenbat urtetara botatzen duten zugaitza, eta ze aprobetxamentu dakan, eta ze balore dakan egur honek. Eta, oso pozik eta animatuta, zeatik etorkizuna izugarria daka zugaitz honek, baina izugarria. Eta zera baten, pentsatzen gendu, hemengo zerrategiaitan ez dute zautzen zugaitza, eta ez dakite honen aplikazioa zein dan, eta niri iritsi zait, momentu bat, zugaitzak hemendikan urte batzuetara, bota zerrera eamateko, eta hemen ez zutela zautzen. Eta oain ze gertatu da, lehenbiziko aproba gehin ditugu, eta beste terreno bateko sekuiak, eta 2 urtekoak, entrezaka egin dugu, berez ez da egin behar, baina nola gu geizki sartuta azkaun neurritan behartu geha entrezaka egitea. Eta, lehenbiziko taulak ikusi ditut, eta egin da daude, eta aplikazioa teiatu bat egiteko bintzat, aproba honekin, ebadi joa aurrera, eta oso ilusionatuta, zeatik etorkizuna ikuste zaio zugaitz honi,
momentuz behintzat, etorkizun ona, eta ja zerreria preparatzen dianean, masa kritikoa dagoenean, ze handikan gehienak sartu berria dira, urte gutxikoak, eta bueno, masa kritiko hori ja lortzen danean, zerreria martxan jarriko dira, eta beste seguru aski, pino insignizan ordezkoa, hau izatea honek badaka, bintzate bere lana egiteko eran. Eta, bueno, ilusio horrekin gaude eta esperantza horrekin. Lehenbizi, hemen arazoa da, azala kentzia zugaitz honi, azala sendoa dulako. Eta esan bena, eta bertan ikusi nun, behaien arazoa da ez eukitzea, zeatik honen azala oso errez kentzen dutean, hemen pinua bezala, eta gero aplikatzen dute jardineian eta botatzeko lurrian, belarra esateatzeko, eta nola gorria dan gaina oso polita da, eta garestia. Hori azteko, eta gero tablak egiteko, eraikuntzak egiteko, eta eta gero zugaitza honen barruko gorri hori, gaina oso garestia da, eta oso estimatu da. Eta aplikazio izugarri asko dazka. Noski, sekoian egurra, lehenbizi, eraikuntzak egiten dianean, parte noblenak, eraikuntzako behar dian tablak, egiteko markoak eta gauza askotarako erabiltzen da sekoia. Gehiena erabiltzen da abeto Douglas Fir, zeatekan hori merkeagoa da, eta gainetikan, produzioak ere izugarri handia dira, abeto hori bertan sortzen da, bertan berez sortzen da landare bada. Eta orduan hori lantzen dute eraikinak egiteko, baina gero eraikin barruan ere parte printzipalak zeakin egiten dituzte, sekoiakin, hortako erabiltzeu.